Hizkuntzen Europako eguna da gaur, Anetxe Goienek horien alde kantatu zuen asteburuan Parisen, orain diska berrian plazaratuko du ondoko egunetan eta gaur gurekin izanen dugu. Arratsalde on Miarritzetik, Hego Amerikako Zinema eta Kulturen Festivalak aintzina segitzen du, Orezko saria Gael García Bernal aktore mexikarrari eman diote. Gizarte gaietan, Azparneko zapatagintzaz bi hitz, baina lehenik zurekin nere aulaso, suhiltzaileak erne ditugula beti. Basoetako suteak ekiditeko prestaketa eta prebentzio lanek garrantzi handia hartu dute aldaketa klimatikoak eta idorteak eraginda. Baliabide juridikoak batetik eta aldaketa operazionalak bestetik, azken hilabeteetako lana prefetura eta Meteo Fransen elkarlanetik abiatuta. Basoen aroaren xarta ere sortu da, egunero sute arriskuen ebaluazioarekin Meteo Fransen eskutik prebentzio lana areagotzeko. Eta baliabide gehiago ere jarri dira udauntan. Suten aurkako basoen defentsa izeneko dispositibo bat esaterako, jakintza espezifikoak dituzten profesionalekin. Devoir se mettre en système d'autodéfense, c'est-à-dire qu'ils vont Haizearen aldaketagatik edo suhiltzaileak ezin atera geratzen badira, autodefentsa sistema bat ere martxan jarri dugu, dio arduradunak. Horrelako herridauak lurrean jartzen ditugu, barrera termiko bat osatzeko eta autobabes sistema kamioiaren kabinan, sua gainetik pasatzea ahalbidetzeko. Kamioi berriak eta 2 patrulla gehiago jarri dituzte departamentuan, horietako batek 1000 litro urditu. 2025 urte bitartera, ESDI-64ak 8 kamioi zisterna berri erosiko ditu eta aginte postu berri bat. Bestalde baldintza jakin batzuetan, larun ingurua ixteko dekretua prestatu dute, Xoldoko Gaina, Ibardin eta Lizarrietan kasu. Accès essentiellement qui est posé. Batez ere sarbideak kudeatzeko herrietako auzapezekin egin dugu lan. Être organisé à l'avance et c'est l'objet de cet arrêté sur lequel on a travaillé avec les maires des communes concernées. Meteo Fransek arrisku ezo hartarazten gaituenean ekintza batzuk debekatu ahal izateko dio prefetak. On voudra aller encore un peu plus loin dans les années prochaines pour vraiment avoir, je dirais, un plan de gestion qui soit complètement binational. Voilà, donc ce travail qui est en cours. Agintariekin ere elkarlanean jarraitzen dute mendialdetako suteak kudeatzeko. Azparne zapatagintzaren hiria izan zen joan den mendean, baina egun iragan industrial hori ez da sobera ezaguna. Horregatik, herriko historia batzordeak duela 3 urte erabaki zuen kontu horiek berriz ere hartzea. Denek ezagutu dugu gure gizaldikook historia hori, hemen, historia hori Azparnen, eta merezi zuela hala ere ikustea nondik norakoa. Ikustean artxibak, testigantzak eskuratzen ahal diren. Eta ikertutakoarekin, Orkeia izeneko urtekaria sortu zuten, historia horretan sakontzea merezi duela sinetsita. Bertan, xehetasun ugari eman dituzte, oinetatik hasitako jarduera industrialaren gainean. Industrial ekoizpena sortu da 19. mende bukaeran, 20. mende hasieran. Ez da nunaitik atera hori. Baziren 3 jarduera artisau moduan hemen oso garantzitsuak zirenak, oihalgintza, zurragintza edo larrua painketa eta ere zapatariak bazirela, zapeta egileak etxeetan. Eta realitate ekonomiko horren gainean, gertatu zen familia batzuek aitzineko ikusmen bat izan zuten eta erran zuten, baina hain segur hemen posible izango da zapeta industri moduan garatzea. Eta hain zuzen hori lortu zuten. Eta erran behar da, 20. mende lehen mende erdia eta gehiago ere, kasik 1980 urte arte, hemen zapetintzak izan duena. Herri hau eta bereziki hiri barne hau, Azparnen hemen, egin eta moldatu duela eta itxuratu duela. Une batean, Azparneko herritarren laurdena enplegatu zituen zapataren industriak, 1000 herritarretik goiti ibiltzen ziren herriko lantegietan. Lehen aldean justuki 20 industriagune horien mapa bat osatu zuten. Bigarren alea argitaratu berri dute eta kasu honetan Larre eta Landerretxe familien lantegian jarri dute fokua. Familiaren artxiboei esker. Hemen egintzen beraz eraikuntza hau. Eta garai hartan gainera oso eraikuntza moderno
organoa zen, oso ongi pentsatua zapetintzaren fabrikatzeko eta hain zuzen hemen daukagu, eraikuntza geldituta ikusten duzuen bezala, beste hainbat eraikuntza bezala Azparnen lehen lantegiak izan direnak, edo bizitegi, edo saltegi, edo beste zeozer, iraundute, ez dira deseginak izan. Datozen aleetan beste gai batzuk ere landu nahiko lituzkete, gizon emazteen papera, euskara, eta baita industriaren gainbehera ere. Hainbat arrazoi topa daitezke 1960 goiti. Merkatu importanteak galdu izana, Asiatik zapata merkeagoa iristea, edota garaietara moldatzeko zailtasunak. Belaunaldi berriek gai horiek ikertzea nahi lukete, batzordeko kideek. Gizaldi berriari eta eskua luzatzeko eta gaiteko, baina eskutanar gai horiek eta landu eta sartu altxor horietan, zeren uste baitugu zinez altxor bat dela. Eta desegiten duena ere pixka bat hemen ipagalde barne aldeuntako ere irudia eganez, barne aldea, hemen ipagaldean, berdea da, landak hor daude, parte handi batean egia da, gaur egun ere, eskerrak, baina ere baziren industriagune batzu, eta hain zuzen, Azparne eta Maule Siberuan dira bi adibide garantzitsu, ez. Eta bereziki, biztanlei deia egiten diete, zapatagintzaren historiari buruzko zernai agiri edo irudi konparti dezaten. Historiari bai, baina Azparneko herriaren geroari ere begiratu ahal izateko. Miarritzen Hego Amerikako Zinema eta Kulturen Festivalean orezko saria eman diote Gael García Bernal aktore eta zinema zuzendari mexikarrari. 45 urteko artistak ibilbide luzea du jadanik munduan barna, arrakasta handiarekin. Pues se siente muy lindo, la verdad, es o sea, el hecho de que se llame Abrazo ya... Saria eskuratzeaz biziki pozik, abrazo besarkada baita, izena polita iduritzen zaio, beroa, eskertzekoa, pozik ere, hemen banatzen dituzten sariak gazteentzat ere direlako, eta ez bakarrik azkenetan den artista batentzat. Saria eskuratu eta astearte goizuntan topaketak biziki gustukoa duen itzorduuntan. Es un festival que lleva mucho tiempo haciendo las cosas bien, ¿no? O sea, como que armando un poquito esa ligación y... Bi kontinen arteko trukaketak funtsezkoak iduritzen zaizkio, zubiak behar direlako Hego Amerika eta Europa artean, pozik dago lan egiteaz Italia, Espainia, Portugal eta Erresuma Batuan Hego Amerikako ordezkaria izan nahi gabe. Gaurko egunean Hego Amerikan ezkerrak agintzen du herrialdea initzetan, alere zinema egileak kezkarekin ikusten dute anere eskuin muturraren ideiak edatzen ari direla. Bueno, como ciudadanos, ¿no? Y ciudadanos hay que estar súper pendientes de todo esto que esté pasando. Lapurditik erne egoteko deia egin du, zinema egitea ez da erresa, indar hainitz egin behar da, elgarrekin. Eta erne egonez, garai hauetan greban dago, baldintzen ituna berritu behar dutelako, zinema mundua hainitz aldatu baita, plataformak, eskubideak eta olakoak, zinezale gazteentzat dei bat, zinema eskola ez egitea, bere ustez hobeda bertze zerbait ikastea eta gero zineman buru belarri murgiltzea. Mundu osoan ezaguna den eta Miarritzen saristatua izan den aktorea, hauan bilorik gabe mintzatu da hemen, bildu diren zinemazaleen aintzinean eta publikoan ora ez, pozik. Ane Txegoien abeslari donapaleutarra diska berria prestatzen ari da datozen asteetan karrikaratzeko, Festa izenekoa. Besta giroa zabaldu nahi du, eta horretarako kantu herrikoiak bertsionatuko ditu, gonbidatu bereziekin batera. Eperra, Salvadorren eriotzean, edota baratze bat entzun ahal izango dira, Niko Etxart, Erramun Martikorena edota Pierpol Berzaitzen, ahotsek lagundurik. Gaurko saioa diska berri horretako Festa kantarekin agurtuko dugu. Bihar arte!